Ekitaldia abenduaren 15an izango da, ostiala, arratzaldeko 6etan, foru jauregian. Aldundia dagoeneko harremanetan jarri da, legealdi honetan memoriari lotuta antolatutako ekitaldietan parte hartu duten elkartekin, biktimekin eta zuzeneko famili artekoekin gonbidapen pertsonala jaso dezaten. Baina orobat deia zabaldu nahi diegu, jazarpen hori jasan zuten pertsona guztiei eta ekitaldian parte hartzera animatzen ditugu. Ezin dugu utxunea bete, baino bai memoria sendatu. 36ko belaunaldi hark egin zuen sakrifizioaren sordun gara, gaur aldarrikatzen ditugun balioak, emakume eta gizon horiek, gerran eta ondoren aldeztu zituzten horiek berak dira. Ekitaldian zehar plaka bat inauguratuko dugu, aldundian geratuko dena, ohorezko soleiruan ikusgai, eta garai hartako sufrimenduaren lekukotza izan dezaten urrengo belaunaldiek.